UPNek gabezia bat badu, bueno, egia esateko gabezia bat baino gehiago dauka, baina hoietako bat endemikoa da. Beldur dio jendartearen hitzari, beldur dio jendartearen erabakiari. Zuk, Barcin Anderea, beldur diozu jendartearen hitzari. Egia esan, nafar jendarteari etengabe ukatu zaio hitza, egungo markoa ere, foru hobetzeak planteatzen duen markoa, inposatu egin zitzaion galdetu gabe nafar jendarteari, orain dela 30 urte. Eta UPNek eta PSNek urtetan mantendu duzuen komenientziazko hartu emana, kolaborazio interesatuak, orduan finkatutako, orain dela 30 urte, finkatutako marko horri eusteko helburua izan du. Eta horren, irakurketa bat eta bakarra da, eta ez da lehenengo aldia, hemen esaten duguna, Nafarroa estatu auzia da. Horren adibide asko ditugu historian zehar, azken bi hauteskundetan izan dugu adibide nabarmenena, 2007ko hauteskundeak oso, oso nabarmenak izan ziren, eta baita 2011an iaz izandako hauteskundeak, eta horren ondoren osatu zenuten, bi alderdiok osatu zenuten gobernua. Bestelakoa, izan zitekeen beste inongo gobernurik ezin osatzeko asmoz erregimena blindatu nahi izan zenuten. Gobernu hori guk garbi daukagu etzen eratu nafar jendartearen beharrei erantzuteko, nafar herritarren gehiengoaren interesak babesteko. Aitzitik, alderdi bakoitzak zuen interesak, zuen botere esparruak defendatu edo eskuratu izan zenten helburu. Eta finean, alderdiko ez gain, biek partekatzen duzuen beste interes komun bat ere bazenukaten, estatu interesarena. Baina PSNek gobernuaren lan zikina egin ondoren, UPNek PSN gobernutik bota egin du. Eta horrek ere irakurketa garbia dauka gure ustez. Kalean, hilabeteotan, egin diren mobilizazioen presioak, jendartearen presioak, jasangaitz egin du zuen arteko harremana. Elkarri leporatu diozue leialtasun falta, gaur ere berriki ikusi dugun dramatizazio honetan, edo elkarrizketa honetan behintzat, edo monologo honetan, bazakit Pimpinelaren abesti bat ematen zuen ia-ia, leialtasun falta hori egosten jarraitzen duzue, baina egia esateko leialtasun falta gobernu honek herritarrekin izan duena da. Eta gure irakurketa horretan ere garbia da. Egoera politiko eta ekonomiko honek, UPNek eta PSNek urtetan ezarri duzuen ereduaren porrota islatzen du. Zuen politika, ekonomiko eta sozialaren porrota islatzen du. Politika hoien erruz, Nafarroa ondamendira eraman duzue. Ondamendi soziala eta ondamendi ekonomikoa. Ondamendi soziala nabarmena da. Hortxe dugu, defizitaren totemari besterik begiratzen ez dion politikaren ondorioa. Zenbat langabetu, zenbat pertsona Nafarroan pobreziaren ataritik bera bizi direnak. Zenbat ere onartuta. Murrizketak murrizketen gainean. Langileen lanbaldintzak okerrera, sektore publikoaren ahultze eta desegituratze nabarmena, zerbitzuen kalitatea kolokan, eta ondamendi ekonomikoa. Ondamendi ekonomikoari dagokionez, ba oraindik ez dakigu benetan zuloa zenbaterainokoa den. Horregatik eskatzen dugu ikerketa osoa, ikerketa sakona. Zeki aztertu behar da ekonomia guztia, azpiegituren finantziaziotik hasita, Nafarroko ogasunetik jarraituta, enpresa publikoen egoera, eta baita ere, Nafarroako aurrezki kutxa, horren xauketa eta horren desagerpenaren prozesu guztia. PSNek iluntasuna egotzi diozue UPNeri Mirandaren kudeaketari. Kutxaren aferan, zozoak beleari ipurbeltz. Gaur ere, bankiaz, bankuez, hitz egiten entzun dugu, zozoak beleari ipurbeltz. Ez daukazue sinesgarritasunik arlo batzuetan, gardentasuna eskatzeko eta beste batzuetan UPNren bideari jarraitzeko.
Ze hori da egiten ari zarete. Hori da egiten ari zaretena. Batak zein besteak eredu iluna sustatu duzu eta bultzatu duzu hainbat kontutan. Azalpenak emateari eta bereziki erantzunkizunak eskatzeari hartzeari alergia diozue. Azken adibideetako bat daukagu gardentasunaren eta gobernu irekiaren legea. Horretan, halako marketing operazioetan espezialistak zarete eta bihar ere Martina presidentea izango dugu Nafarroko kontuak argitzeko agerraldian. Horretara espresuki etorrita. Que no se diga, que no se diga. Ea zenolako gardentasunez azaltzen dizkiguzun Nafarroko kontuak. Zegu asetzea ez da erraza, aitortuko dizut. Baina Nafarroko jendartearen gehiengo asetzea askoz ere zailagoa da. Eta oraindik, Nafar jendarteak oso fresko ditu memorian zuen dieta ilunak, zuen soldata igoerak, eta bar, eta bar. Eta hori asetzea askoz ere zailagoa da gu asetzea baino. Eta iluntasunaz gain, UPNek politikan aritzeko eta gobernatzeko duen eredua sektarioa da. Kortijerismo eta klientelismo politikoan oinarritzen da. Zuen ereduak, garbi daukagu, ez ditu pertsonak ardatz. Ez ditu herritarren gehiengo ardatz. Ez du herritarren hoien ongizatea lehen esten. Aitzitik, gutxi batzuen onurarako pentsatutako eredua babesten duzue. Botereari kosta la kosta heltzen diozue. Zuen inguruko sektore sozialak botere faktikoak pozik eta ongi elikatuta izateko. Martina anderea, investiduran bertan esan izun, zuek gobernatuko zenutela ezer alda etzedin eta hala izan da. Kontua da orain pixka bat komplikatu egin zaizuela kontua eta esango diguzue, esaten diguzue arrazoia krisi ekonomikoa dela, krisi politikoa dela, gobernu krisia izan dela, baina guk garbi dugu, lehen ere esan dut, krisia zuek planteatzen duzuen eta abian urteak abian jartzen daramazuen ereduarena dela. UPNek eta PSNek urtetan abian jarri duzuen ereduarena dela krisia. Eta eredu hori salatzen, eredu hori arbuiatzen hilabeteak daramatza jendeak kalean. Entzungor, egin nahi diozuen arren, Nafarroan, garbi izan, aldaketa sozial eta politikoaren haizea badabil. Eta aldaketa sozial eta politiko horren protagonista jendartea bera da. Jendartea bera da. Ez aztu. Jendartea da, esaten ari zaizuena, zuen ereduak ez duela balio krisiari aurre egiteko. Jendarteari bizkar emanez ari zaretela gobernatzen. Badakizue ez daukazuela jendartearen gehiengoaren konfidantzarik. Eta gaur, hemen islatuko dena, jendeak kalean esaten duenaren isla besterik ez da izango. Jendartearen konfidantza ez da hori islatuko da hemen ere. Eta honen aurrean, Martina anderea aurpegia eman behar da. Aurpegia eman behar da. Presidente anderea, aurpegia eman ezazu. Konfidantza mozioa aurkeztuz. Esan duzu goizean ez duzula aurkeztuko. Baina, orduan, gelditzen zaizun aterabide bakarra da, behintzat galtzen ari zaretela onartzea, zuen porrota onartzea. Zonen aurrean, modu batean edo bestean, mozio konfidantza aurkeztu edo aurkeztu, zuen porrota garbi dago. Eta porrot horren aurrean, gure ustez, ez dago erdibiderik. Aukera bakarra jendarteari hitz ematea da, aukera bakarra hauteskundeak deitzea da. 52.000 langabetuengatik, pobreziaren ataritik bera dauden familia guztiengandik, etxe bizitza galdu duten familiengatik, edo galtzeko zorian daudenengatik, lan erreformak kaltetutako langileengatik, euren eskubideak defendatzeko kalean etengabe egon behar duen jende guzti horrengatik, entzun eta bereziki egin kalean bolo dabilena. Martina, beteia. Mila esker. Muchas gracias a usted, señora Ruiz. En nombre del grupo parlamentario de Izquierda Esquerra tiene la palabra el señor Mir. Muchas gracias, señor presidente. Bien, el pasado 15 de junio, de madrugada,
se rompía el gobierno de Navarra. Vaya horitas también para romper un gobierno.